goizeko 9 eta 4 dira iaia, eta esango dugu, amaituz doala edo apalduz doala ikasturte politikoa, legebiltzarrak 3 hilabeteko etena izango du, eta kontrakoa gertatzen ez bada, Euskal Exekutiboak oposizioko alderdiekin izango den harremana idatzizko komunikazioan oinarrituko da, baina baita ere, esango dugu, Imanol Pradales lehendakariaren agintaldiak urtea bete zuela iraganden ekainak 22an ikasturte politikoa hitz egiteko eta gaurkotasun politikoa ere aipatzeko gurekin da Maria Ubarretxena, gobernantza, administrazio digitala eta autogobernua saileko sailburua eta gobernu bozenamalea. Egunon, sailburu Andrea. Egunon, plazera zuekin gaur goizaren hemen egotea. Igaro da, exekutibo berriaren lehenbiziko urtea. Nolako balantzea egiten duzue? Igaro da eta egia esaten baldin badizut niri ziztu bizian pasatu zait. Lehendakariak berak esaten du akzioen gobernu bat garela, exigentziaz jardun behar dugula, autoexigentiak izan behar garela, eta hala jarduten saiatu gara, helburu guztiak, ni neu ere bai, eta horregatik, pentsatzen hasten naizenean dagoeneko urtebete egin dugula, niri behintzat ziztu bizian pasatu zait, oso azkar, oso exigentea izan da, lan asko egin dugu, baina baita ere ustet orain diokan oso motivatuta eta oso ilusionatuta jarraitzen dugula. Horre, astearteko prentxaurrekoetan eta ikusten dugu atzekaldean ere, edo berriki, erabiltzen leloetako bat ere badela, Euskadi berria, zeintzuk dira berritasun hauek? Nik esango nuke, eta lehendakariak berak ere errepikatzen du, seguruenik danean ez degula asmatu, baina behintzat akzioen gobernu bat izan garela, eta batez ere elkarrezketarako saiakera, akordioak lortzearen saiakera, irekiak egotearena, entzute aktiboa praktikan jartzearena, hori izan dela gobernu honen identitatea. Eragile askorekin bildu da lehendakaria, ekonomiko, sozial, politiko mota guztietakoa, eta guk beti esaten dugu positibotasunez heldu behar diegula erronkei, eta gobernuak bakarrik ezin diegula Euskadik dituen erronkei bakarrik aurre egin, eta horretarako kolaborazioa eta akordioak behar ditugula, eta nik esango nuke lehen urte hontako ikurra hori izan dela, eta hori izango dela baita ere aurrerantzean eramango den politika edo dinamika. Gaurkotasun politikoari dagokionez, Koldo auziak eta Santos Zerdanen espatxeratzeak ikasturtearen amaiera hartu du, zehazki exekutiboak ere 5 esleipen egin zizkion akziona enpresari, auzi honetan asko hitz egiten da hautetxien arduraz, baina zer egin beharko litzateke hor ustelkeri auzi hauetan lotura duten enpresekin? Lehenengo esatea gu oso kezkatuta gaudela, oso arduratuta gertatu den guztiarekin, batez ere honek ez duelako batere laguntzen herri baten kalitate demokratikoan sakontzen. Izan ere, herritarren begietara badirudi politikariak denok berdina garela, eta denok ez gara berdin, baina horrelako kasuek irudi hori zabaltzen dute. Eta irudi hori zabaltzen den heinean, afekzio edo desafekzio politikoa zabaldu egiten da, eta herritarrek galdu egiten dute beraien instituzioetan izan beharreko konfidantza, eta horregatik gu horrekin oso arduratuta gaude, izan ere demokrazian sinisten dugu, uste dugu herri batek aurrera egiteko demokrazia ezinbestekoa dela, eta horrelako kasuek, nolabait bidea zabaltzen dietelako autoritarismoei eta beste nolabaiteko populismoari. Eta horrekin oso kezkatuta gaude. Hori esan da, lehendakariak berak ere esan zuen, gardentasunez jokatzea ezinbestekoa da, esplikazio guztiak ematea, eta horregatik guk behintzat Jaurlaritzan, naiz eta Jaurlaritzako lizitazioak ez diren txosten horietan ageri, 10 urteko bueltan egin diren esleipenak berrikusi egin nahi ditugula, ikusteko dena modu egokian egon dela. 10 urtetako espediente guztiak berrikustea lan handia da. Momentu honetan gure ogasun saila egiten ari da lan hori, eta esan bezala legebiltzarrak egiten dizkigun informazio eskakizun guztiei erantzungo diegu, gardentasun osoz. Horrelako kasuen aurrean beti jokatu behar da. Gardentasun osoz eta ahalik eta esplikazio gehienak emanez. Hain zuzen, gardentasun legeare jorratzen ari zarete zuen sailan. Zakit, alako ustelkeria kasuei aurre egiteko neurri propiorik jasoko ditu lege honek? Gardentasun legeak bai izango dituguk tresna gaigarri gisa ulertzen dugu. Esan bezala guretzako garrantzitsua da demokrazia sendotzea eta demokrazian sakonduta aurrera egitea, eta guk gardentasun legea tresna gehigarri gisa ulertzen dugu kontekstu zabal honetan,
Eta gardentasun legeak bai ekarriko ditu, hainbat berrikuntza oraingoarekin alderatuta. Esate baterako gardena sortzea proposatzen dugu, gardentasunez jokatzeko, eta baita ere nolabaiteko administrazioak gaizki egiten dituen horiek salatzeko anonimotasunez eta salatzen duten pertsona horiei babesa emateko organo gisa, baita ere informazioa eskatzen denean, informazio hori bermatua izan dadin herritarrari berme gisa, hau da, gardenak izango ditu horrelako funtzio batzuk, eta hori berrikuntza bat izango da. Baita ere lehen aldiz zehapen araubide bat martxan jarriko da, eta isunak egongo dira, baldintza horiek betetzen ez baldin badira lehen aldiz, eta baita ere herritarren parte hartzea edo administrazioen herritarrek duten parte hartzea hobetzeko eta zabaltzeko bide horretan, sortzen du lehen aldiz erregistro bat interes taldei dagokionez edo herritarren partaidetzeari dagokionez ere pauso gehigarri bat bezala. Beraz, guk ulertzen dugu tresna garrantzitsua izan daitekela, tresna garrantzitsu gehigarri bezala, eta aukera bat badaukagula adostasun bat lortzeko horrelako lege baten baitan nun lagundu egingo digun demokrazian aurrera egiten eta sakontzen. Akaso, balio horietarako ere garrantzitsua izango da, gure hautetsiak berak ere ezagutzea, irekian ere, ibiliz gero, topa daiteke batzuetan, sailbururen baten edo besteren kurrikuluma, guztienak ez daude, zakite, halako datuak ere ezagutuko ditu, edo esaterako, Espainiar Kongresuko diputatuen zerrendan ere topa daitezke hor ondare datuak, interes datuak ezakit. Halako elementuak ere ezagutuko ditu eta baliagarriak horiek izango dira herritarraren konfiantza sustatzeko? Informazio emateaz apartez, azkenean gu badauzkagu hainbat portal, ezta? Momentu honetan Gardena portala ere badago, edo datu irekiak ere baditugu, baina informazio emateaz gain, nik uste berrikuntza badagoela, gizartearekin edo herritarrekin beste harreman bat egiterako orduan. Eta herritarrak administrazioari eskatzen dion informazio hori bermatzearen alor horretan. Esan bezala tresna gehigarri bat izango da, testua dena da, momentu honetan legebiltzarrean dago, eta orain legebiltzarrean ere horrek ibilbide bat izango du, eta aukera dago baita ere nola ez, gainontzeko taldeek emendakinak egin ditzaten, eta adostasunak bilatzeko, eta zerbait hobetu behar baldin bada, legebiltzarraren tramitazio horretan, hobetu beharrekoak ere hobetzeko bide emango duen, bide bat hasiko da. Eta beraz, aurkitzen diren intereseko gai estrak ere sartu daitezke bide horretan. Ikasturte honetako beste elementu nagusietako bat izan da osasun ituna, onartu dira, 24 ildo estrategikoak. Nolako ibilbidea izango du osasun itunak aurrerantzean? Zeintzuk dira aurrengo pausoak? Gu pozik gaude eta batez ere berrikuntza izan da momentu honetan profesionalek parte hartu dutela eta lehen aldiz osakidetzako edo osasun arloko osasun arloko profesionalei entzun egin zaiela, eta profesionalek parte hartutako mahai bat izan dela, non Jaurlaritza eragile bat gehiago izan den mahai horretan, eta Jaurlaritzatik lehengo momentutik esan zen, profesionalek entzungo zitzaiela eta profesionalek hartutako erabakiak edo egindako proposamenak aintzat hartuak izango zirela. Badakizu, hilabeteak izan direla mahai honek aurrera egin duela, diagnosian ehuneko akordio bat egon zen, printzipio eta balioetan ere ehuneko adostasuna egon zen, hirugarren fasean ere 24 lan ildo estrategiko markatu ziren eta hor ere ehuneko adostasuna egon zen, eta azken fase honetan 24 lantalde egin dira, 400 profesionalek baina gehiago parte hartu dute, eta profesional hauek egin dituzte edo mahaigaineratu dituzte beraien proposamenak. 24 lan ildo hauetan ere adostasun zabala egon da, eta momentu honetan tokatzen dena hurrengo pausoa izango da adostasun horiek martxan jartzea. Beraz, guretzako oso baliogarria izan da, oso interesekoa, eta benetan pozik gaude egindako emaitzarekin edo hartutako emaitzarekin, profesionalei entzun egin zaielako lehen biziz, hori sekula orain arte egin gabe zegoen ariketa bat izan delako, eta orain tokatzen da mahai gaineratu diren
24 lan ildo hoiek martxan jartzea, eta esan bezala akzioen gobernu bat garenez, horretan buru belarri dago departamentua. Hor, hala ere, profesional asko parte hartu ostean erabaki dute ez sinatzea, guztiz, edo irtetea, sindikatu asko ere irten dira, azken une honetan. Zakit, aukera badago edo demagun berriro ere arrantzatzeko, beraien parte hartza, edota amaitutzat eman daiteke beraien ibilbidea. Nik desberdinduko nituzke hor bi kontu, ez? Alde batetik esan bezala profesionalak eta profesionalek parte hartu dute, eta beste alde batetik ere demagun arlo politikoa gehiago deituko niokeena. Profesionalak batu egin dira eta adostasunera batu dira, eta nolabait kanpoan gelditu direnak gehiago izan da arlo politikoa. Eta horregatik asteartean esaten genuen pena bat izan dela, gutxiengo politiko hori kanpoan gelditu izana, eta agian arrazoia gehiago izan daiteke kalkulo politikoa edo taktika politikoa, eta horrek ematen digu pena. Azkenean, lehen aldiz martxan jarri delako prozesu bat non profesionalek, osasun arloko profesionalek parte hartu duten, eta mai integratzaile baten bueltan denak lanean aritu diren, esan bezala lehenengo fasean 100% adostasuna lortu zen, balio eta printzipioetan bigarren fasean baita ere, hirugarrenean 24 lan ildo estrategikoak markatu direnean baita ere, eta azken fasean dagoeneko ja erabaki bat eman behar zenean, nik uste batzuk ezezko horretan errefuxiatu egin direla, nik pixka dezepzioa, egia esaten baldin badizu dezepzioa eraman nuen, pentsatzen nuen oraingoan bai, alde batera utziko ditugula arlo politikoa edo kalkulo politikoa edo taktika politikoa, eta bat egingo dugu herrialde honek benetan duen erronka bati danok elkarrekin horre egiteko, eta nik dezepzio puntu bat eraman nuela onartzen dizut. Horre, hain zuzen eztabaida piztu duen puntua bada, osasungintza publiko pribatuaren baitako harreman hori, eta gizartean badagon eztabaida bada ere, eta kasu askotan ere, bakoitzak bere buruari ere galdetzeko moduko da, ez dakite bateragarriak dira osasuna eta irabazi asmoa? Nik benetan berriro ere balioan jartzen dut profesionalek parte hartu dutela, eta askotan, profesionalei entzun behar zaie, mundu horretan lan egiten dutelako, parte hartzen dutelako, eta beraiek direlako adituak, ezta? Eta beraiek ados egon dira, linea hauekin, eta hoiek dira jorratu beharreko lineak. Eta 200 pertsona baina gehiago, edo 200 profesionalik baina gehiago parte hartzen duten, mahai baten bueltan, seguraski batzuk beraien proposamena jarriko zituzten mahai gainean, eta beste batzuek, baina azkenean adostasunak topatzeko mahai bada. Eta adostasunak ere esan nahi du, bagian nik nahi dutena 100% ez dela lortuko, baina 90% bai, eta hori da egin beharreko ariketa. Jaurlaritzak momentu batean argi utzi zuen, berak onartuko zituela profesionalek egindako ekarpenak. Eta beraz gu horrekin gelditzen gara. Profesionalek egindako ekarpenak, adostasun zabala lortu dela 24 puntu edo 24 lan hildo guztietan, danak izan direla onartuak, eta hortaz, orain goazen positibotik eraikitzea, eta goazen benetan lan hildo estrategia horiek edo estrategiko horiek martxan jartzera. Azken aldian ere beste eztabaida bat ere egonda, kultur sorkuntzaren legearen baitan, Gabeiras y Asociados Bufeten Madrildarra ibiliko da lege honen sorkuntzan, berezitasuna ere izan da, edo aurretiazko txostenetik arago legearen azkeneko proposamen bat ere egingo dutela, eta jakin nahi dugu, ohikoa den, kanpoko abokatu talde batek lege proposamenak egitea, eta ea kasu honek ere ez zote duen kamuzten exekutiboaren lidergo politikoa. Alde batetik eta lehen bizi esan beharra dago, lizitazio publiko bat egon dela, enpresa batek irabazi duela, gardentasunez eta legeari jarraiki, eta lizitazio publiko baten baldintza guztiak betez. Hori esan da, horrelako lege batek eskatzen du gaurkotasunez erantzutea, bai kultur arlo osoari, sortzaileei, herritarrei, erabiltzaileen ikuspuntutik, eta baita ere erakundeen ikuspuntutik. Eta hor behar dira nolabait tekniko juridiko espezializatuak. Eta Jaurlaritzak kasu honetan egin duena izan da, tekniko juridiko espezializazio hori
lizitazio baten bitartez martxan jarri laguntza gisa lege hau martxan jartzeko. Beti ikuspuntu tekniko juridiko espezializatu horretatik hori beharrezkoa delako horrelako lege bat aurrera eramateko. Noski gure euskal kulturaren, gure euskal sistemaren ezagutza Jaurlaritzan dago. Jaurlaritzako teknikariek daukate, Jaurlaritzako politikariek daukate, arduradun politikariek daukate, eta beraiek erabakiko dute. Enpresa honek emango duena izango da laguntza juridiko espezializatu hori. Eta Jaurlaritzak berak ere asmoa adierazi du lege hau era kolaboratiboan egin nahi duela, baita ere eragileekin eta sektorearekin. Beraz, nik uste dut badaukagula aukera bat, gure kultura, euskara, gure balioak bistan jartzeko, balio gehigarria emateko, eta lege hau aukera ikaragarria izan daitekela. Eta horregatik, esan bezala, Jaurlaritzak hau era kolaboratiboan eraman nahi du aurrera. Beste lanetako bat ere izango da, Euskal Enplegu Publikoaren legearen moldaketa, hizkuntza eskubideak aintzat har daitezen, EH Bilduk eta EAJ, bakoitza bere aldetik proposamen propioa egin du, gobernuak ze ikuspuntu dauka auzi honetaz? Esango nuke lehendabiziz, euskara ezin dela gatazka izan lan eskaintza publikoetan. Eta euskara erabiltzea gatazka gisa lan eskaintza publikoetan, horrek asko arduratzen gaituela. Hori esan da, 1982tik legea martxan jarri zenetik, normalizazio legea martxan jarri zenetik, orain arte behintzat, izan du, euskarak ibilbide bat, eta administrazioaren eta euskararen normalizazioan administrazioaren baitan izan du ibilbide bat, ez da arazorik egon, eta azken boladan, guazen esatera, arazo batzuekin aurkitu gara, non euskara erabilia izan dan eskaintza publikoak nolabait auzian jartzeko, eta horrek guri kezka eragiten ditu, eta hortaz guk ulertzen dugu legebiltzarrean martxan jarri diren proposamenek bilatzen dutela segurtasun juridikoa ematea esparru horri. Eta beraz ikusi egin beharko da, segurtasun juridikoaren ikuspuntutik zer nolako hobekuntzak ekartzen dituzten eta nola saiatzen diren euskara hizkuntza eskakizun bezala eskaintza publikoetan blindatzen. Hor tentuz ibili behar gara eta oso ondo aztertu egin behar da jarritako proposamenek beteko ote duten, bilatzen duten helburua. Hau da, segurtasun juridikoaren helburua. Beraz, bi proposamen daude legebiltzarrean, iraietik aurrera hasiko dute legebiltzarrean ibilbidea bi proposamen hauek, eta Jaurlaritzak bai ikusten du beharra nolabait hizkuntza eskakizunetan euskara juridikoki babestearen beharra, baina esan bezala tentuz ibili beharko gara eta oso ondo neurtu beharko da bilatzen den helburua betetzen dela. Helburuetatik haratago, bada hau, alderdi ezberdinen artean eztabaida pizten duen aipagaietako bat, propioki alderdi sozialista ikusi dugu, posizio propio bat ere badaukala, horrek eragina izan du gobernu barnean? Ez du eraginik izan ere guk gobernu gisa badaukagu programa bat, gobernu programa bat, adostua dagoena, eta guk adostuta daukagun programa horri asko begiratzen diogu. Eta kasu honetan 40. Akordioan edo programan 40. Atalean badaukagu jasota, eta jasota daukagu Jaurlaritzak edo administrazio publikoak bi hizkuntzetan eman beharko duela zerbitzua eta bermatu beharko duela zerbitzuak bi hizkuntzetan ematen direla, eta hori horrela izan dadin lan egingo duela. Beraz, guk gure programaren baitan jasota dago, eta horrek lasaitasun ikaragarria ematen digu. Zentzu berean ere, gobernu harreman horietan ere, nolakoa da? Abertzalea izatea baina desio subirauak ez partekatzea gobernu bazkidearekin? Euskadi plurala da, Euskadin badauzkagu indar politiko ezberdinak, eta ezberdinen arteko akordioak daude oro har. Jaurlaritzan momentu honetan egia da alder sozialista eta EAJaren arteko akordio gobernu badaukagula, baina udaletxe askoetan ere badaude beste nolabaiteko akordioak, esate baterako, nire herrira beti jotzen dut, nire herria delako eta ondo ezagutzen dudalako.
arrasaten badago gobernu bat momentu hontan, EH Bildu eta Podemosen artean dagoena. Podemosek ez dakit ere zer nolako subiranotasun irizpideak dauzkan, ez da? Gu Madrilen ikusten ari gara, transferentziak negoziatzen ditugunean, oso zentralistak direla. Naiz eta esaten duten pluraltasunean sinisten dutela, egiari zor, oso zentralistak dira, eta onartzen digute gai askotan oso zentralistak direla. Eta beraz, Euskadin badauzkagu ere, EAJ eta Alderdi Sozialistatik haratago beste gobernu koalizio baino esango nuke gobernu akordioak EH Bildu eta Podemosen artean eta galdera berdin egingo nuke hor, ezta? Hor, baita ere, urteko aipagaietako bat ere zalantzari gabe industria izan da. Zer gertatu zaio Euskal Industriari? Nolatan bihurtu da horre kezka ere sortzen duen sektore bat? Nik esango nuke kezka baino gehiago, gure industria dela gure berezitasuna, zaindu beharreko altxorra, eta momentu honetan eta geopolitikoki ematen ari den egoerari begira, Euskadik zaindu egin behar duela bere altxorra, mimatu egin behar duela bere altxorra, eta prestatuak egon behar garela, etorkizunari aurre egiteko industriare babestuz. Momentu honetan, Europan erabaki garrantzitsuak hartuko dira, eta Euskadik erabaki garrantzitsu horietan egotea beharrezkoa dela deritzogu, batez ere guri industriari begira. Guk badauzkagulako kapazitateak, badaukagulako ekosistema indartsu bat eremu horretan, eta izan gaitezkelako erabaki horrak. Eta erabaki horrak izan nahi dugulako baita ere Europan, eta hortaz kezka baino ikusten dugu prestatuak egon behar garela, zaindu beharreko altxorra dela, eta baita ere etorkizunean aukerak ikusten ditugula, eta aukera horiek baliatu behar ditugula eta ezin dugula trena galdu, eta horretarako Jaurlaritza etxeko lanak egiten ari da prest egon gaitezen aukera horiek ere baliatzeko. Trena aipatu duzu burura etorri behar zait. Nola dago Talgoren erosketa? Talgoren erosketa badoa poliki-poliki, Renfek ipinitako isun horrek konplikatu egin zuen gaia, azkenean 100 milioi euro direlako eta finantziroki Talgok ere osasuntxo egon behar duelako, baina gu baikorra gara, badakigu agian astiro doala prozesua, baina prozesua ondo doa, astiro baina sendo doa, eta guk baikorra gara uste dugu amaiera ona izango duela. Eta industriara itzulita, zeintzuk izango dira industria planaren misio nagusiak? Jauregi sailburuak berak industria plana esplikatu zuenean edo martxan jarri zuenean, esan zuen hainbat arlo izango dituela, eta batez ere badauzka hainbat arlo nungu industrialki oso indartsuak garen eta horrek mantendu egin behar diren, eta identifikatu izan dira beste arlo batzuk ikusten ditugunak nun etorkizunerako aukera ikaragarriak izan ditzaken Euskadik, eta baita ere horietarako elementuak Euskadin badauzkagun. Horregatik identifikatzen zituen, mantendu beharrako hainbat sektore, eta baita ere etorkizunera begira beste sektore indartsu batzuk, esate baterako aeronautikoa. Uste dut planak jartzen duela nolabait begirada etorkizunean, eta herri honek izan dezaken ibilbidean, eta esan bezala gu industrialki garrantzitsuak gara, eta apostua izango da garrantzitsuagoak izan gaitezen. Azkenik ere galdetu nahiko nuke, Miguel Angel Paez, Garraio Saileko sailburu ordeaz, astelenean Irunen alarde baztertzailean parte hartu zuen. Sailburu orde batek parte har dezake emakumea baztertzen den festa batean? Esaten baldin badizut, oraintxe jakin dut, zuk esan didazulako, ez dakit Miguel Angel Paezen erabaki pertsonala izango da, eta ez daukat informazio gehiago baloratu ahal izateko. Ados, guzti hauekin galditzen gera, Maria Ugarretxena, gobernu bozeramailea, eskerrik asko gizonetan gure estudioetara etortzeagatik. Eskerrik asko zuei, plazerra izan da.